abioiak eta zehatzen zian nion, etxezuten, kanpana jotzen zituzten, urruti zian nion, banaka, banaka, taaan, mantzo, mantzo, taaan, da, ole etxezuten. Eta inguratzen zian nion, azte zian, tintan, tan, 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 tan. Da, en ginen refugitxo bat, etxe onduen, refugitxo, eber, horak egin, zulu baten da haintze sartzen ginen. Azte zanien zirenies joten, baintze. Refugio, para nada, refugio, baina. Etorre ziren abioiek, ez da, lauero, bostero, dana, da guzeko lukuzi bez abioi, umie genien da. Da, hasi ziren horan bombak, botaten. Durungun be bota abi izan bombak, da Gernikan. Bombak goitxi bera, da ni azpizek. Osa, duneko bombardaketa. Da, ondo gogoratzen az gandera, nik hiru urte neukesan. Baina itxurie, ez da, ipanei gain jasora gogorra izaten da hori, buruen dekotu, argi, argi, argi dekotu. Ez nik askuen da, ama etorri, duren gora joen, ez nik egemon dutea. Dene, jenti dinue, bidur txarra dauela, erregularre badato, zeo zer arioplanuko, den zei da arioplanuak. Beratzik inguruen, buelti egia bien. Dokei edan eta egizan, Andre Maizako harrapua bien. Bai, da, hainbat, ez da izen bat izien, be. Gezin estazio atako bera bien, ferrokarrilea. Eta banke moltsu batzuk eta kasak, kanposantunentza koseko bilurreaz, jenti hainiketan, da kasak ametraileetan, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, hori nego ikusi da betean.